Gipuzkoako Foru Aldundiaren programa estrategiko bat da eta helburu nagusi bat du. Etorkizunari buruz pentsatzea. Ikusten duguna da jendeak askatuta dagoela etorkizunarekin. Agenda politiko berri bat dago hor kalean eta Gipuzkoako Foru Aldundiak agenda politiko horri heldu egin nahiko lioke. Lana egiteko beste eredu batzuk landu behar ditugula. Bai herritarrekin eta baita ere gizarte eragileekin. Etorkizuna orainaldira ekarri nahi dugu.